baita ere. Montainbikeen egiteko, nahiz eta oraintxe bertan, Sestaotik kontuilantza dikoan, gobetik nabilen. Gaur zirkuitoa, hasita bukatu, bertuan Lazeinan, geltoki taberna egingo dugu. Eta gaurkoan Lazeina dagoaz, ze nire atzean eta hortxe paraleloan ikusten duzuen Trianoko mendi horien atzeko partera goaz. El Sauko izenez ezagutzen dugun mehatze tokia esploratzeko aukera emango digu. Lazeinatik gora, gero San Pedro da jaitsiko gara, La Elbirako ustiapena ea lortzen dugun aztertzea eta oraintxu arte. Amino, oye, haupa andan. Zorika iztoa protagonista, lehenketa Jatza! Bueno, heldu gara Lazinara. Eta, hementxe garai bateko estazioa dugu, Galdameseko trenarena, hemengo mehatzetatik eta jasotzen zuen minerala eramaten zuen trena, Sestaoko Beneditara gutxi gora bera. Eta, zirkuituari hasiera emateko, hortxe dugu azkenengo tunela, de la Bruja uste deitzen diotela. Eta tunelaren albo-albotik pista bat dago. Ez dakit hori den pista. Hori. Eta hori bat doa, gorantza Laziguti edo jartzen du karteltxoan. Eta hortik arantzagora igoko gora, hor ez Saukoko zonaldera, ertz batean utziko gaitu. Eta hortik ja El Saukoko zonaldera sartuko gara. Eta antxasiko gara Arkaitz tartean eta. Antxe zegoen zaina, mineral zaina, hemengo mineraletan baliotsuena, konposizioaren gatik eta arek albideratzen zuen ola tradizionalak, hainbesteko berorik ezin zutenez sortu, hause zen, zaina hause, kalitatezko mehatza hausen, berton zeuden mehatzen artean, edo burni mehatzen artean, edo mineralen artean, erresen urtzen zena. Eta horretxegatzi zen hain garrantzitsua Bizkaiko eta Gipuzkoako olentzako. Eta horretxegatik ere, intzutzen ere, aspaldiranik, diputazioa bera, Bizkaiko diputazioa bera, bereziki babestua zuen mineral bat zen. Ura bakarrik Bizkaian eta Gipuzkoan esplotatu alzen, transformatu alzen. Bakarrik bertoko olek zuten ahalmena zain ura lantzeko. Beraz, lehenengo karlistadara arte, guztiz debekatuta zegoen Bizkaitik, Gipuzkoa ez bazan, Bizkaitik minerala eksportatzea. Eta, jakin badakigunez, hori, 19. mendearen transkursoan edo, guztiz aldatu zen. Beraz, kontutxo horiek ditu gaurkoan ere.
lehenengo aldapa hori igarota, pista bat eratuko zaete, eta hemendik hor laranja koloreko mini palo poste batzuk daude, eta horiek jarraitu behar dituzue. Baina, bueno, esaten dizuetan ez, bestela wikilokeko nere kontura joan, eta hori izango duzue traka, baina askotan askoz ere divertigarriagoa da norbera bere kabuz ibiltzea gauza deskubritzen. Eta hortarako ere, balio dute bideo hauek. Hementxe, ja esaten dizuen, hemen ikusten baden, gero aterako dut hobeto, zonalde guzti ontako bazter batean gaude, eta, hemen parke natural balbaritzela, honako paneltxo hau dugu, eta begira zerako kuriosoa, Hau ez dakit, eoliken kontu hau ez dakit noiz arte errespetatuko duen, bere garaian, normatiba hori jarri zuenak. Hau ez da berria ere, ze minen kontu honekin ere, antzeko parezido, jokatu zuen Bizkaiko diputazioak. Gaur egunean, erdeaz esaten den bezala, legea egiten dugu, eta legea guri dagokigunean, iskina baten uzten dugu. Beti ere, diruaren, negozioaren eta normeraren kolkorako. Eta, bere garaian ere, horrela jokatu zuen diputazioak. Esan ditugu, lehen aipatu gutxi gora bera, minen kontu honetan, 3 fase ezberdin ditugu, 19. mendearen joanean. Lehenengo fase bat justo, lehenengo gerra karlista baino lehenago, diputazioak eta hemen, era librean, eta nahiko kaotikoan, ustiatzen zen mea guzti hura, erregulatzen hasiko da. Eta, jarriko ditu horrelako partzela minimo batzuk, eta halako kontuak. Garai batean ona, baserritarrak eta etortzen ziren, nahi zutenean, neguko lanak eta albo batean uzten zituzten, arriskutsua zirelako, mehatzetan eta sartuta ibiltzeko, baina gero, udaberrian udalakoan, igotzen ziren, normalean labordu lanean ibiltzen ziren, eguneko jornala edo behar zutena ateratzen zuten, eta berriro etxera, familiaekin, baserriaekin, hortuarekin disfrutatzera. Eta justo hontaz, kesu zen, uste du, Jovellanos, Jovellanos izeneko, Gaspar, ez dakiz de Jovellanos ura ez dakit izango zen. Esaten zuen nola, meak, ez ziren era sistematiko batean ustiatzen, eta hori, 12 orduko lan ordu bat izan beharrean, 4 ordu egiten zutela lan, eta joan egiten zirela berriz etxera, edo 2 ordu edo. Eta hortaz zen kesu Jovellanos jaun hau. Eta, honi antza kasu eginez diputazioak ere, hasi izan erregulazio berri hori egiten, hasiera batean, pixkanaka, justo Fernando Zazpigarrenaren denboratan eta, uste dut atera zala meetako lege bat, eta diputazioak ura, legedi ura, Espainiar koroako legedi ura, bere ganatu egin zuen eta aldatu pixkatxo bat. Eta lehenengo puntu garrantzitsua, 19. mendeko lehenengo hamarkadartako puntu garrantzitsua izango zen, garai hartan diputazioak jartzen zuela, bakarrik Bizkaitarrek, Bizkaian jaiotako pertsonek, ahal zezaketela mea hauek ustiatu. Hori izango zen lehenengo puntu garrantzitsua. Eta, baita ere jarri zituzten horrelako partzela minimo batzuk, 400 baras de largo y 200 de ancho, edo ez dakiz zer. Rektangulo batzuk ateratzen zian. Eta hemen, inguruan, repartizio guzti hori antolatu zuten. Lehenik eta binkaro, mea haura oso aberatsa zenez, partzela txikiak ziren, eta guztiak ere, zainaren ernamuinean, bihotzean zeuden kokatuta. Gero ja lehenengo gerra karlista etorriko zen, Zumalakarregirena, eta berriro ere pakea. Maroto eta Espartero besarkatzen dianean, hane bergaran, berriz ere, demagun, ura uste dute 37an izan zela,
Hirurogeta arte edo 14 arte, etzen piztu bigarren gerrate karlista, hemen Euskal Herrian. Beraz, pentsa, berrogei, 4, 5, 6, 7, berrogei urteko pakealdia izan genuen. Egontzan Levante aldian eta Cabrera izeneko generalaren beste saiakera bat, eta beste bibi desenbarko frustratu, Borboiena, Borboi arena, ez hemengoena, familiako kontua zirela. Eta, esaten nuenez, bigarren fase horretan, periodo entreguerraz deitu dezakegun fase horretan, diputazioa bere erregularizazioa sakontzen jarraitu zuen. Eta hauetan justo 40 urte hauetan agertuko direla, jabeak, mehatzariak, baina mehatzariak diegunean ez mehatzetan lan egiten zutena, baizik eta propietariak, jabeak. Eta, orduntxasiko da diputazioa baita, horrelako lehen libre zana, lehen gutxi gora bera egiten zana zan, ni heltzen nintzen leku batea, jartzen nuen nire kanpamentua Kalifornian bezala, eta jartzen nuen nire banderita, esaten nuen, hemengo ze hau nirea da. Eta neronek espotatzen nuen. Baina bigarren fase horretan diputazioa erregistrotan sartzen hasiko da. Norena zen, lehen aipatu dugun 400 baras, 200 baras de ancho izeneko lur partzela horiek. Eta hemen hain ezaguna den Elsauko mehatzari guneko erekinik emblematikoena eta esanguratsuena eta ezagunena eta haundiena eta ikus daitekeen ere errexena. Ze inguru guztia egia esateko arrastoz josia dago, eta orain Tabanos ere bai, Mandauliz ere bai. Baina, hause da errez ikus daitekeena eta, daukan tamainaren esan dudanez, ikusgarriena. Baina, egia da, dronarekin eta ibiltzen den jendearen bideoak eta ikusten badituzue, izugarria dela, inguruotan dauden etxe arrastoak eta aurrera ikusiko dugunez, eta eliza arrastoak ere. Hemen Elsaukon, hau zen gunea ingurutako mehatzena, Trianoko mendietan magal batean gaude, Galdamesera, Gueñesera, ematen duen magal horretan, beste aldera areaka, Larboleda dugu eta bertako putzuekin eta Ortuella eta Nerbibarrera begiratzen duen Trianoko malda, eta hura izan zen esplotazio gunerik garrantzitsuena eta hundiena. Hau oso ezaguna egin zaigu orain, bizikletero asko ibiltzen delako hemendik, eta bideo asko grabatzen dira, eta bizikletarekin ibiltzen diren inguruko youtuberrak eta hemendik ere asko ibiltzen dira, eta esan dugunez lehen panelean markatzen zuenez, eremu zaindu bat da, eta nahiz eta ez den guztiz naturala, baina bertako formazioak eta arroka formazioak eta badute badira batez ere berezia, ze arrakala hundiak dituzte, diskla ez dakit nola ditzen den, gehienak ere naturalak, eta gero bakan batzuk ere gizakiak moldaturikoak. Baina esaten dudanez, egia da gizakio moldatu dugula ingurunea, baina berezkotik ere bazuen asko. Ez dago esan beharrik, natura, arrasto historiko hauekin askozaz ere maitagarriagoa da, guk geu gizakiok egiten ditugun moldaketak baino. Beraz, beste aldean, ia ez dugu ezer utzi, eta hemen natura jarraitzen du zaintzen nolabait esateko, hau bezalako erekinak. Eta, mende bateko historia hemen inguruan, oraindik ez dena desagertu, eta naturak ikusten dutzen bezalaxe, zaintzen
jarraitzen duena. Aldiz, bueno, esaten nuenez, gu bizi garen tokian hori ja bota eta Guggenheim bat edo zorro-zorre bat egiten dugu. Bueno, hortxe Elbira, Elbira hortikoetik ongo zan. Eta beste zenbaitzu mea toki ere, eta honatz, harri guztiaiek, minera zuten harri guztiaiek botatzen, joaten ziren lekua. Hor badago enbute antzeko bat hori, azken finean enbudo baten antzekoa zen. Bertora joaten ziren pilatzen minerala eta harri guztiak, hemen inguruetako putzu eta arrakala eta mea zauri guztietatik. Eta, azkenean hor baiaren arteko bagoada hori edo aprobetxatzen zuten, harri horiek minerala pixkanaka baiarara bialtzeko. Baiaran egongo zian trenak eta garraio sistema ikusten dituzunez oso rudimentarioa ziren. Bakan batzuetan bagenituen dirua sartzen zen horietan, bagenituen funikularrak edo zeak, gero baiaretatik kostaldera edo kostaldeko kargaderoetara trenak, eta ohikoena hemen hau bezalako plan inklinatuak. Hau lehen ikusi duzue plano general bat, plano inklinatu bat ikusten zan hau zan. Hau da, azpiko muturra, eta hemen joaten zan justo, hor gure azpilan dugun beste enbutu horretara. Eta hala pixkanaka, galdan bezera, heltzen, joaten ziren harri guzti horiek. Eta gero, hemendik ere, labaderoak edo garbiketa zentuak egongo ziren. Segarai batean, mena deitzen diogun hori ematitea 10 urtetan. Gaude behin eta berriro errepikatzen agortu zela, eta gero beste burni mota batzukin hasi ziren probatzen. Horietariko bat, eta igual eskonbreraren bate, azpiko eskonbreraren bat edo harrapatuko bagenu, goretitak eta horrelakoak oraindik ere antzeman genituzkeen. Goretita beltz-beltza da, kampaniler uste dut deitzen diotera, zeolako zarata, argia eta egiten omen du, eta gero hasi ziren behin hori horiek ziren, legerik honena zutena, ematitea eta goretita, eta behin horiek gortuta, hemen, 20. Mendean, gehien esplotatu zena, edo esplotatu zen bakarra ziren, ez dakitzen ditzean, Galdameseko kantera, eta esan beharra dago ere, karo, kanterak ere mina dira, esparru berean sartzen dira, lehenik eta behin, burnia eta ateratzen zen, eta gero baina, kareharria dagoenez, kanterak ere minen zerekin erlazionatuta daude, beraz, mehatz giroko aktibitateak ez dira guztiz desagertu Euskal Herritik. Sauko ere, horako biotopo berezi bat da, eta horretxegatik hemen aurkitzen ditugu mineralak ezin ditugu hortik eraman. Osea, berton geratu behar dira, bertoko patrimonia bai dira. Beraz, hori eduki kontuan, ikusi bai, ikutu ere bai, baino etxeran eraman, mekatxi laporreta. Hor, karteltxoan jartzen du Ledo. Ledo da, garai batean Sauko bezalako meate egitako auzoa edo auzunea. Berton,
mehatzetan lan egiten zuen jendea bizi izan, horako asko genituen ez hauko bakarrik, beste asko genituen hemen inguruan, baina Ledo oraindik ere bizitza mantentzen du, eta bertoko etxeak noski ez dira bera erori. Eta, nahi baduzue, hor, beste 100 metro dituzue aldatzarenak, eta, berton badago, garai bateko mehatzarien etxeen motako etxe tipologia hori, arkitektura, hori beraz oso interesgarria. Hortxe, laia ez, eta hemen txebe, makiz bat jaio mentzan, Galdameseko eskarpadan jaioa 1914 Sauko auzoko Makiseko Malumbres brigadako kidea. Jose Antonio Carballo Urriza. Lister, zizen ezaguna, gure Makiseko laguna. Hortxe, 1946an hil zuen Guardia Zibilak, Loiun. San Pedro Galdamesekoaren plazatxoen gauz ja, hemen bertoko kazikearen zera, estatua, noski, eta hemen orengo kazikek jarri nahi diguten beste kontu horren aurkako pankartatxoa. Hai municipalismoa, lehen ikusi dugu Laia auzoa eta gaur egunean ere eguzkia. Gaur egunean ere Ezkerreko alderdik eta municipalismoaren bideari ekingo baliote, zintzo, eta ez parlamentuak eta halako kontuak, hor ez ergaldatzen, munizipioetan egin behar da iraultza, eta alaxe atziziren, 70. hamarkadan eta jarraitu zuten urte askoz, gauzak diferente izango zian. Eta, 15M eta alakoak ere, kalean jarraituko izan balute, eta ez Podemosi emoten bozka, berbintxu. Ni garrarbotxo bat hartuko dut hor alboko tabernatxoan, gaur merezi dugu eta urren hartio eta ondo izan. Tabasco, Tabasco, lo de loco era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo